Haupa, Kirme! Arratsaldeon, zer moduz? Zer moduz? Ondo. Gu oso ondo. Eta itxura dauka, sentazioa daukagu zubere gaizki ez? Gustora. Bai, Oso gustora. Bai, ekaina oso polita izan dugu, hainbat gauzekin eta gustora, bai. Udari hasiera ematera etorri zara dagoeneko Euskal Herrira, New Yorketik, ezta? Zer moduz topatu duzu zure herria? Ba, ondo. Hasieran, nahiko lainopean, eta hola. Baina ja hasi dauda eta gustora. Eta jendearen harrera oso polita. Hori da hemen aurkitzen duguna beti, ez? Itzultzen gara eta jendeak oso ondo hartzen gaitu. Eta eskertzen da, Eta ze plan daukazu? Berriz ere bertara itzultzeko, ala Saturarango hondartzan geratuko zarela sai udaz gozatzen? Bai, Saturarango hondartzan, Ondarrukoan Arrigorrin, eta bai, hemen Euskal Herrian udaz gozatzen, iraila arte, bai. Ona. Eta hemengo jendearekin, egon pixkat, hori ere estimatzen da. Kirme, Saturraran aipatu dugu, eta ez da kasualitatea, noski? Zen ere Saturraran operaren estreinaldiak ekarri zaitu ona, besteak beste, ezta? Lehengo astean estreinatu zen Arriagan, zer moduz? Ba, oso ondo. Zoragarria da opera hau, oso desberdina da, eta hori egin nahi genuen. Libretoa oso desberdina da, historioa... Bueno, Juan Carlosek berak esan zian gauza bat, ez? Eta bertxotan bezala, berak jarri zian puntua. Opera bat egingo dugu, eta mi, bai, klaro. Segituan bai, ez da? Zatik ez. Eta esan zian, gauza bakarra esango dizut, tokia. Nahi dut, Saturraranen gertatzea. Mutriku eta Ondarruko hor bitarte hortan, Gipuzkoa, Bizkaia bitarte hortan. Eta bale, ados. Eta kitxo? Eta kitxo. Beste guztia libre. Eta ni, hasi nintzen pentsatzen, da gogoratu nintzen, nera bezaroan, haurtzaroan ezagutu nituen bi neskez, eta ja montatu nuen historia guztia. Benetakoa ziren neska hauek, maitaleak, eta gero sartu zirenak heroinaren mundu ilunean, baina, horrekin, bi neskatoiekin oinarrituta, pixka bat, eraiki nuen trama osoa, ez? Eta joan nintzaionean Juan Carlosi historiarekin, izango da, bi nesken arteko maitasuna, eta ez dakiz, eta gero heroinan sartuko dira, eta gero iesa, eta horita. Eta berek zen zidan, oso ondo. Listo, tita. Eta, claro, ez da ohiko kontakizuna, eta hori ere nahi nuen, kontatu pixkat belaunaldi horrek ze bizi izan zuen, eta nola, ate batzuk zabaldu zituzten, maitasunari dagokionez, kulturari dagokionez, bizitzari dagokionez, eta hori, eta gero berak egin du musika, baita ere oso ausarta. Musika garaikidea da, ez da erreza, atonala da, asko aldatzen den musika bat da, baina, horrela, biok izan gara ausartak, eta azkenean biok oso gustura. Kirmen, berala sakonduko dugu musika garaikidea ausartu horretan, bineskato hoien historiari buruz kontatuko diguzu, aurretik irudi batzuk ikusiko ditugu, Arriagan estreinatu da, hemen Saturraran, opera euskaraz. Zurean aborriere, ezaiozko, ondu deia horekin ibiltzeko. Zer dela eta, ez aldo zure semeak zaitzen, ez dut uste semearekin, asko ibiltzen denik, azken aldian. Zer egingo diogo, gaizteak dira, aurkituko dute beste bateon bat. Esaten dituzun, agogi asko maitasunik, ikizun, gauzaretan sinisten, minikun, harremanak zaiak dira, nik batun mutila. Hortxe ikusten dugu Saturraran, opera zoragarria benetan. Bai, zoragarria. Zelan egin duten kantariek, Bilboko bosek, Bilboko orkestrak, koralak, ikaragarria izan da, bai. Ederra, bi gauetan soldaut zegoen, sarrera guztiak salduta, eta ikusten zenuen Arriagan,
normalean opera ikusten ez duen jendea, ez? Eta hori ere oso polita izan zen, Eta gero, jendea bukatu zuen unkituta, ez? Unkituta, negarrez, eta, bueno, ez da erreza hori opera batekin gertatzea. Nire ideia zen, Juan Carlosek esan zen, bueno, opera bat egin dugu, bale. Eta, bueno, bale. Bai, etzen nion galdetu nola egiten da hori. Hori da. Bueno, sortzen du pixkat, bueno, hola, ez? Eta, bueno, hasi nintzen munduko opera guztiak ikusten, libretoak irakurtzen. 2 urte egon nintzen libretoarekin. Bai. Bai, 2 urte. Novela baten moduan, novela labur baten moduan, bai. Bai. Eta hori, Eta hori, lan horren ondorioz, gero bera 3 urte eta erdi egon da musika idazten. Hau noiz hasi zen orduan, Kirmen? Ba, ez dakit pandemia horretik. Baino lehen. Baino lehen. Eta gero Lucia, Astigarraga, beste urtebete egon da. Bai. Baina denbora askotan ona da, Liburuekin ere ona da, zema eta denbora gehiago novela batekin, hobeto. Hor, ikusi dugun bideoan amaieran bi neskatu ikusi dugu oihal baten azpian, horiek izango ziren Ane eta Luna, ezta? Zeuk aipatu dituzunak, benetako existitu diren pertsonaiak, ezta? Ekarri dituzuzuk eta edukia horien inguruan sortu duzu. Bai, ez zituzten izen horiek, baina ni nahi nuen Saturraranen beti kontatzen ziguten historio bat, ez? Saturretaran zirela, maitaleak, eta gero ito egin zirela, ezin zirelako elkarrekin bizi, bla, bla, bla. Eta itxasotik sortu zirela bi haitz horiek, ez? Hola, oroitzapen moduan, edo. Eta nik esaten, bueno, neska eta mutila, zergatik. Zergatik ez bi neska, edo bi mutil, edo dena delakoa, ez? Edo bitarteko zeuze. Eta hori, hortik sortu zen, gogoratu nintzelako garai hartako bi neskatorekin, eta gero garai hartako beste kontakizun batzuk ere lotuz, osatuta dago libretua. Baita arrantzale mundua ere asko agertzen da, eta hori aitaren gandik datorkit. Eta bai, egia esan gustora geratu naiz emaitzarekin, oso gustora. Planuak, bizka bat serie baten itxura dauka, libretoak. Plano batetik bestera jauzi egiten duzu, toki batetik bestera, garai batetik bestera, eta bueno, ez dakit. Kirmen, jendeak ulertu dezan nolako garrantzia duen honek, estreinaldi honek nolako garrantzia duen, datu bat emango dugu. Jesus Guridik orain dela 100 urte baino gehiago Amaia opera estreinatu zuenetik, etzen euskarazko beste operarik idatzi, estreinatu? Bai, zigor eta hor daude Eskuderorenak, baina orkestrarekin estreinatu ziren, bai. Eta gero opera laburtxoak egiten dira. Gaur egunean ere egiten dituzte euskal konposaileek, baina hola luze bat, eta montaje guztiarekin, eta hori dana, ez, bai. Bai, eta, bueno, apustu bat izan da, Arriagarena eta Aldundiarena, eta hasieratik ikusi zuten, egin behartzela, eta batez ere hori, Juan Carlosi buruan sartu zitzaiolako egin behartzala euskeraz opera bat, eta azkenean egin du. Eta luze eta zabalitze egin genezake Saturraran opera honi buruz, baina bestelako proiektuak ere badituzu eskuartean bat baino gehiago gainera, horietako bat, Karmele pelikula, eta badakigu duela gutxi errodajean ere izan zarela. Bai, justu etorri nintzen Arriagako Bilbao, New York Bilbaoren irakurketa jarraira, eta aprobetxatu nuen bidaia hori, errodajeko azken egunean egoteko, eta oso polita izan zen. Iruritan, egon ginen, bakizu ez zinearen truko horiek, ondarru Iruritan grabatzea. Ongi. Bai, literatura bezala, eta? Bai, eta han grabatu zuten, hango etxe oso poli batean, eta han harrapatu nituen, denak ez, Asier Altunak isi, Eneko Sagardoi eta Jon Elazpiur eta denak. Eta polita izan zen, bi kasuetan gauza bera, ez? Zenbat jende opera bat egiteko, 100 pertsona zeudenan atzean, orkestrakoak, korokoak, ez dakizein, ez dena tokian zeuden guztiak. Eta pelikulan gauza bera, ez? Zenbat jende mugitzen den proiektu batekin, eta hori gustatu iten zait. Eta zuk idatzi
bakarrik egiten duzu. Bai. Ezta? Nola aldatzen den, ezta? Bai, eta nik eskertuten dut ikaragarri. Ze bestela etxean nago idazten edo liburutegian bakarrik nire ideiekin ez dakizu ondo zabiltzan edo ez? Edo zerra, eromena da edo ez dakizu gustatuko den, ez den gustatuko. Eta gero lantaldean aritzeak konfiantza handia ematen du. Bai, operarekin ere hori izaten zigun Arriagakoak, ez dakigu hau izango den enperadorearen soinekoa bezala, biluzizi joala, edo gustatuko den, ez? Da, beti daukazu hori, ez? Hor zaude, amildegi hortan zaude, ez da? Ze gertatuko den, eta ja, bukatu zenean opera, ostegunean ikaragarri izan zen, ez? Han geunden, eta bukatu zen, eta horregon ziren pare bat segundu, isili. Uau! Segundu luzeak, eta? Bapatean horrela jendea hasi zen txaloka, eta azkenean zutik, eta zoragarri, ez? Baina bai, polita da lan taldean aritzearena. Eta, Karmeleren ibilbidea ere oso luzea. Nola proposatu zizuten elkarrekin esnatzeko ordua liburua pelikula bihurtzearena? Hori ere oso polita izan zen, da nik uste dut oso euskalduna. Azirraltun ez eutzen dut aspalditik, Ondarrura etorri zen, Marabili jaialdi batera, eta han galdetu zidan, zertan ari zara, hori galdera, en fin, ez? Betikoa, zertan ari zara, eta nik izan nion, begira, ikusten duzu etxe hori, barkoa ziren Urrestitarrak. Eta Karmele Urresti, ez dakizar, erizaina izan zen, gero gudariekin, ihes egin zuen iparraldera, gero handi Parisera ere soinka, kultur egitasmoan sartua, gero Venezuelara exiliatua, sartu ziren espioitzan, hori dana. Eta esan zidan, zer? Ze historioa, ez? Eta esan nion, bai, benetakoa, gure historia euskaldunena, eta ez duguna kontatu, ez? Hori esan nion. Ba, esan zidan, zuk idatzi novela, eta gero nik pelikula ingo du. Horrela sortu zen dena. Baina hori ere duela urte asko, ze novela egiteko lan handia egin nuen, nik eta Susako argitaletxekoek asko lagundu zidaten, ikerketa lan guztia, artxibategietara joan, elkarrezketak egin, eta lan handia izan zen, gero argitaratu genuen, eta gero horren ostean etorri da filmaren lanketa osoa. Eta Kirmen, ekaina ekitaldiz betea izan duzu, aipatu dugu, izan zara Saturraran operaren estreinaldian, Karmeleren errodajean ere izan zara, eta New York Bilbao liburuaren irakurraldian ere, urtero Arriagan egiten den irakurraldi horretan. Bai, eta hori polita izan zen, Bilbao New York Bilbaorena, nire lehenengo novela, hori ere Saturraranen moduan, ez? Idatzi nuen novela oso libre. Nik uste dut, lehenengoa idazten duzunean oso libre ezaten zarela, ez? Lasaiago? Lasaiago zaude, bitartean heldu eskuti poema liburu ateratan eukan, baina, lehenengo novela, zein dut, ni nahi dudana. Eta planteatu nuen hori aitaren, arrantzaren gainbehera, eta aitaren bizitza, arrantzale bezala, baina hori, hegaldi batean joan da, eta idazlea handoa eta pentsamenduak, ez? Azkenean novela beraz desistitzen da, idazlea pentsatzen duena. Eta hori, egin nuen oso libre, eta eukiduen ibilbidea. Eta polita izan zen, 200 lagunetik gora han irakurtzen, euskara ikasleak, idazleak, musikariak, artistak, diasporako jendea ere bai. Ara? Ez? Bai, askorek irakurri zuten Mexikotik, Argentinatik, Estatu Batuetatik, eta polita izan zen hori. Bai, zenik garrantzi handia ematen diot horri, diasporako... 200 lagun edo... Bai. Ze euskaldunak ez gaude bakarrik hemen, ez? Eta askotan ahaztu iten gara hortik zehar dauden milaka euskaldun hori ez. Pilo bat, eta sentitzen dute guk beste edo gehiago euskalduna direla, ez? Orduan, horiek ere batzea garrantzitsua izan zen. Euskal komunitatea ez dago Euskal Herrian bakarrik, kanpoan ere bai. Eta Kirmen, zuke, garai hartan Bilbao, New York, Bilbao idatzi zenuen hartan, aspaldi, urte batzu pasatu dira, pentsatzen zenuen
opera bat idaztera iritsiko zinela? Ez, ni beti joaten naiz pausuz pausu, eta hori gustatzen zait, ez? Liburuz liburu, egitasmoz egitasmo, eta hasieran hori, ez? Anaiari egiten izkion letrak, musika talde, ez? Bere rock taldearentzat, gero hasi nintzen egunkarian idazten, Euskaldunon egunkarian, zutabeak. Gero, bueno, erabaki nuen poematxoak biltzea, eta lehenengo liburua atera zen, bitartean heldu eskutik, gero novela, gero bigarrena, hirugarrena, horrela, pizkanaka, ez? Baina, nik uste dut hori dela bidea, ez duzu jarri behar jomuga oso goian eta oso apartean. Eta, bueno, hobeto da pizkanaka joatea, ez? Aurrera, eta gauza bakoitza asko landuta, hori bai.